Bizkaiko Foru Aldundiak eta Garapenek sustaturiko Silver Bizkaia elkarlanean proiektuaren barruan, azaroaren 20an Bermeon jardunaldi bat burutu zen. Ekitaldi honetan, Bermeo, Mundaka eta Sukarrietako enpresek, gaur egun 50 urtetik gorako pertsona nagusiek dituzten beharrak eta hauek asetzeko negozio aukerak ezagutu zituzten. Horretarako, Beatriz Rokak enpresa sarearentzako seiar ekonomiaren aukerak izeneko hitzaldi inspiratzailea eman zuen. Eta jarraian, Grupo SSIko Carlos Gartziak enpresa sareak kontuan izan behar dituen pertsona nagusien beharrei buruz hitz egin zuen. Horrez gain, Alas Propias eta Ekobideak, jada martxan dauden bi proiektuek beraien esperientzia azaldu zuten, biziposek idaturiko mahai inguru batean. Amaitzeko, inguruko pertsona nagusien beharrak asetzen dituzten negozio ildo posibleak identifikatzeko talde lan dinamika bat garatu zen.